Gaur, askatzen erresa emoten ez dauan, korapilo baten inguruan, egingo deutsuegu berba, etxe bizitzarena. Danadala, proposamen batzuk batu ditu Unai Fernandez de Betoñok etxearen korapilloa nola askatu liburuan. Unai Fernandez de Betoño EHUko irigintza eta lurralde antolamenduko irakaslea da, EH Bilduko politikaria izandakoa. Lan hau UEUgaz eta Iparegoa fundazioagaz lankidetzan egin dau. 30 neurri zehatz proposatzen dira 3 arlotan, politikan, ekonomian eta gizartean. Unai, egunon. Egunon. Bueno, holan esan da, erresa dirudi, ez da, baina dinogunez oso arazo serioa eta larria da momentu honetan etxe bizitzarena. Bai, larria da, larritu egin da gainera, azken 10 urtetan esango nuke, eta nik uste badala garaia, buelta bat emateko egiten ari garen etxebizitza politikari, eta nik uste martxan jarri beharko liatekela beste herrialde batzuetan ondo xamar funtzionatzen ari diren neurriak. Nik uste hemen konparatzen baldin bagara, ez dakit Austria, Herbehereak edo Danimarkarekin, hemengo prezioak pixkat altuagoak dira, baina soldatak askoz bajuagoak. Orduan, esan dezakegu herrialde horietan zeozer hobeto daudela, ezta? Orduan, azten bazara begiratzen ea zer daukaten guk ez daukaguna, konturatzen zara, badaukatela etxebizitza mota bat, merkea, iraunkorra eta universal xamarra, deitu daitekena alokairu soziala, eta hemen, etxe guztien, 2,5 baino ez daukagula etxe mota horren barruan deitu daiteken produktoa edo etxe mota, eta han daukatela 120 inguruan, ez da? Eta inkluso Europan, batez bestekoa, 10-11 hortik doala. Beraz, nik uste hori izango zela, aipatu dituzu 30 neurri horien, izar neurria edo neurri garrantzitsuena, izango zen, haunditu egin behar dugula, laukoiztu, goizkoiztu gure etxebizitza alokairuko etxebizitza sozialen parkea. Beraz, dinuzunagaitik arazoa estrukturala, sistematikoa da. Estrukturala da, aspalditik dator, nik esango nuke, 1980 hamarkadaren hasieran neoliberalismoa deitu daiteken korronte bat, jarri zala mendebaldeko herrialde guztietan, eta mundu bankuak sustatu egin zuela esate baterako etxebizitza parke publikoen privatizazioa. Thatcherrek gogoratu dezakegu neoliberalismoaren ez dakit politikari garrantzitsuenetako izan zela, eta berak saldu egin zuen 5 milioi etxebizitzako parke publiko bat zeukaten erresuma batuan, eta saldu ziren 3 milioi oso urte gutxitan, ez da? Hori batetik eta bestetik ere desregulatu egin ziren alokairuak. Ordura arte herrialde askotan alokairuak indefinituak ziren, Espainiar estatuan eta beraz Hego Euskal Herrian ere alokairuak indefinituak ziren 1920tik, ez bakarrik frankismotik, horregon ziren 75 urte gutxi gora bera, zu egon zintezkela bizitza proiektu oso bat egiten etxebizitza berdinean eta alokairuan, eta 1985ean hori Hego Euskal Herrian aldatu zen, PSOEk atera zuelako Boyer dekretu famatua, non esaten zuen onaino, ez da, onaino iritsi gara, desregulatu egiten dugu alokairuaren merkatua, eta beraz, hemendik aurrera negoziatuz joan beharko dira maizterrak eta etxe jabeak, horrek aldatu egin zituen jokoaren arauak, eta nik uste zuk esan bezala, estrukturala dela, aspalditik datorrela, baina ezaguna ere badela. Esan nahi dut, liburuan aipatzen ditudan soluzioak ere ez dira erabat berriak, baina ez dira aplikatu nahi. Nik uste, oaintxe gauden ataka honetan, hasi beharko ginatekela ikusten, esan bezala, hobeto dauden herrialdetan zer egiten ari diren hemen ere egiteko. Beraz, borondate politikoa falta da. Nik uste baietz, nik uste iritsi garela egoera honetara erabaki politiko batzuen ondorioz, ez bakarrik azken urtetan hartu direnak, behar bada aspalditik hartu zirenak, baina gero inertziaren jarraitu egin ditugunak, eta zentzu horretan nik oso argi daukat, erabaki politikoen ondorioz ere hobetu egin daitekela egoera. Gaur egun badirudi mugan gagozala, eta honek laster krak egin aldagoala, ez da jentea oso haserre dago, jenteak ezin dau sarritan etxe bizitzarik eskuratu, ze ondorio ekarri dau eta zeintzuk ekarri leikez egoera honek bideratu ezean, ze gizartean haserrea geroz eta nabarmenagoa da. Bai, kontua da, beti egon izan da etxe bizitzaren alorrean etxe bat izan dutenak eta izan ez dutenak, ez da? Baina, azken urteetan, azken 10 urteetan behar bada
klase ertaina dei dezakegun hori desagertzen ari denez, jende gehiago pasatzen ari da etxe bat ez daukatenen taldera, ez da? Badaude datu batzuk kezkagarriak esate baterako. Azken 7 urteetan alokairuak Euskal Autonomia Erkidegoan igo dira 27%, eta gure soldatak 17% baino ez dira igo. Beraz, hor badago dekalaje bat, 10% pobretu egin dira maizterrak. Nik uste oso datu esanguratsua dela. Bestetik, esan daiteke baitare, etxebideren zerrendan dauden familiak, eskatuz alokairu sozial bat, ezin dutelako ordaindu alokairu libre bat, haunditu egin da 46%, azken urte eta erdian. Nik uste bidatu horiek oso argi erakusten dutela egoera larria dela, eta badagoela arrisku bat, 2008ko Adreilu Burbuilaren estandata gero, hor krak egin zuten familia askok hipoteka bat zeukatelako eta ezin izan zutelako ordaindu, hor kaleratze masibo batzuk egon ziren, ikusten denok gogoratzen dugula, ja adin bat daukagunok gutxienez, orain antzeko zerbait gertatu daiteke batez ere alokairuaren merkatuan. Eta ez bakarrik alokairuaren merkatuan, etxearen merkatura lehen aldiz iritsi behar diren gazteak esate baterako, badaude gazteak ez diren familia batzuk ere lehen aldiz erosi behar dutela etxea, baina bereziki gazteek oso zaila daukate, etxe bizitzak inoiz baino garestiago daudelako. Uda honetan bertan, hautsi dira errekorrak, eta gainditu egin dira 2008 baino lehenagoko prezioak. Beraz, egoera ez da bat ere positiboa edo optimista izateko nire ustez, eta zentzu horretan espero dezagun politikariek neurriak hartzea jada, esan bezala, gizarteak krak egin baino lehen. Azken boladan tenkatutako uriak, herriak izendatu egin dira pasan astean. Hemen egon San Bilboko alkatea Juan Mari Aburto, eta Aburtok esan euskun, neurri horrek lagundu aldauala, baina ez dauala guztiz arazoa konponduko, esepe laburrean, esertainan. Ez dakizelan ikusten dozun tenkatutako gune izendatzearen asuntoa. Ustete gauza interesgarriak dauzkala Espainiar Estatuko etxebizitza legeak, hori da hoietako bat. Egia da, beste leku batzuetan, esate baterako Nafarroan eta Katalunian beste modu batera enfokatu egin dutela, deklarazio masiboak egin dituzte zentralizatuta, eta hemen gehiago erabaki da udalerri egitea. Karo, horrek ekartzen duen arazoa da, area metropolitarretan, esate baterako Bilbo izendatu dela area tensionatu, baina getxo ez. Eta karo, egia esan oso alboan dauden udalerriak dira, eta azkenean hor desajuste territorialak sortu daitezke, ezta, etxe bizitzaren alorrean. Beraz, nik ustet, erabili den metodoa edo sistema izendatzeko area tensionatuak ez dela hoberena izan, batez ere Bilbo aldean eta Donostia aldean pentsatuz, eta gero alokairuen muga jarri alizateko behar da presioen indize bat, ezta? Eta Gipuzkoan aste honetan jarri dute, urriaren hasieran jarri da martxan, kostatu egin zaie 2 urte eta erdi martxan jartzea, zelegea da 2023ko maiatzekoa, eta Bizkaian oraindik ez dago, esaten dute urte amaierarako egongo dela, baina ikusiko dugu, eta Arabakoa, ez dakit, ez zaio ez da itxaroten ere, esaten dute goizegi bezala, egongo dela datorren urteko urrir arte. Beraz, hor salatu egin daiteke ere, atzeratzen ari direla legearen aplikazioa alduten guztia. Eta nik ustet, ez direla konturatzen, ze gaizki pasatzen ari diren familia batzuk alokairu librearen merkatuan. Austria, Herbereak, aitatu dozuz lehen, Europa mailan, mundu mailan zeintzuk dira holan kopietako herrialde zuzenak, euren etxebizitza politikak noski? Askotan aipatzen dira bi eredu, Bienakoa eta Singapurrekoa. Bienakoa oinarrituago alokairu sozialean, eta Singapurrekoa oinarrituago guk hobetu ulertzeko nik uste babes publikoko jabegoko etxeetan, ezta? Nik uste biak izan daitezkela interesgarriak. Hori bai, esan behar da, babes publikoko etxeen prezioa gako dela, ze oso garesti baldin badaude, naiz eta zuk deitu babes publikoko etxeak, oso gertu baldin badaude merkatuko etxeen preziotik, hori ez da soluzio bat jendearentzat, ezta? Zentzu horretan, gogorarazi behar da, Euskal Autonomia Erkidegoan duela 3 uda, igo egin zirela bapatean babes publikoko etxeen prezioa 14%. Claro, salto hori, nik uste gure soldatak ez zirela igo hainbeste garai hartan, eta beraz horre manda salto bat, pizkat kezkagarria, ezta? Eta Bienako eredua interesgarria da, ze gainera alokairu sozialeko etxe desente daude, 140 inguru, gainera batzuk dira publikoak, baina beste asko pribatuak. Horrek esan nahi du, badagoela ekosistema bat enpresen, eraikuntza enpresen eta kooperatiben munduan, badaukatela lukroa edo irabazi asmoa mugatua,
Eta beraz, hor badago oso interesgarria den eredu enpresarial bat, etxe bizitzarekin, konprometituta dagoena, eta nik uste hori importatu beharko genukeela, berandu baino lehen. Eta hori egiten dugun bitartean, segurazki hemen alokairu sozialeko parkea batez ere publikoa izan behar da, sektore publikotik uste dute behar dela, hor sartzea konpromiso handiena, eta nik uste hori aldatu beharko genukela. Goaintxe bertan gogorazi behar da, EAen, alokairu sozialaren parkea gutxi gora bera 28.000 etxe bizitzakoa dela, baina karo, etxe biden alokairu sozial bat aldarrikatzen ari diren familien kopurua dira 85.000. Beraz, zenbakiek ez dute ematen, eta uste dut hor espabilatu egin behar dugula lehenbailen. Hiruko baino gehiago. Hori da, eta gainera, karo, 28.000 horiek okupatuta daude, esan nahi dut, badaude ja familia batzuk bizitzen. Beste 85.000 horiek behar dute hori, ezin dute jarraitu ordaintzen alokairu libre bat merkatu librean. Orduan hor arazo handia dago, eta nik uste jarraitzen dugula aurreko inertziekin sustatuz etxe bizitza libreak, esate baterako orain aldatuko da lurzoru legea, babes publikoko etxeen kopurua 120 murrizteko, nik uste ez dala ulertzen, ez dakite norbaitek ulertzen duen, baino etxe bizitza sailburuak esaten du, babes publikoko etxe gutxiago eskatuz, babes publikoko etxe gehiago lortuko ditugula. Uste nahiko zalantzagarria dala esaldi hori, eta zentzu horretan uste dut jarraitzen dugula aspaldiko inertziekin. Esate baterako baitare, duela gutxi, atera du lerro bat jaurlaritzak, abal publikoak emateko 40 urtetik beherako gaztei, komatxoen artean, etxe bat eros dezaten, ez da, hipoteka ordaintzen laguntzeko. Nik uste jarraitzen dutela, aspaldiko ereduarekin, jabegoa, gainzorpetzea, da nik uste benetan begiratu beharko genukela, gehiago, esate baterako, bienan, edo baita ere Singapurren egin dituzten gauzei. Aurkezpenan komentau dugunez, 30 neurri proposatu dozu, 3 arlotan banatuta. Politikan, ekonomian eta gizartean gainetik be komentau duguz, baina banan jungo gara. Politikan, zer egin alda? Politikaren alorrean egiten duana da dekalogotxo bat batez ere etxebizitza eskaintza handitzeari begira, bai. Orduan, ze eskaintza mota da handitu behar duguna, nire ustez, esan dudan bezala alokairu sozialekoa. Alokairu soziala da, alokairu mota bat, non ez duzun ordaindu behar izango zure soldataren 130 baino gehiago. Hori izango litzateke ideia. Horretarako, batzuek esaten dute, eraiki egin behar dugula orain krisi honetatik ateratzeko, nik esaten dudana da, bai, eraiki behar dugu zerbait, baina modu doituago batean, ezin duguna egin da, adreiluaren burbuian egin genuena, pentsatu behar dugulako larrialdi klimatiko batean gaudela eta ezin dugula lurzorua barra konsumitu. Beraz, nik uste hirietan batez ere barrura begiratu behar dugula, birdensifikazioak egin behar ditugula, eta batez ere helburua izan behar dela ez edozein etxe mota egitea, baizik eta alokairu sozialeko etxe ahalik eta gehien lortzea. Birdensifikazioetan gainera lortu daiteke sustatzaileei eskatzea lagapen handiagoak egitea, eta beraz hortik alokairu sozial gehiago lortu daiteke. Eta gero beste ideia garrantzitsu bat da, alokairu sozialeko parkea handitzeko etxe guztiak ez dira eraiki behar, batzuk ja eraikita daude. Gertatzen dena da, etxe horiek ez direla ondo erabiltzen, edo zaharkituta daudelako, edo hutsik daudelako, edo turismora bideratuta daudelako. Beraz horrere, badaude beste zenbait proposamen, dekalogo, politikarekin lotutako dekalogo horretan, eta eskaintza handitzeko dekalogo horretan, bideratuta eraberritzera, etxe hutsak mugiaraztera, eta baitare pisu turistikoak nik uste dut behar bada ez ditugula debekatu behar, baina bai urbanistikoki antolatu behar ditugula gehiago, hori duela 5 urte deitzen zitzaion turismofobia alako zehozer esaten zuenari, gaur egun ja aldatu da asko ikuspegia, baina nik uste eraman behar ditugula zoru tertziariora. Hotelak edo aparta hotelak dauden bezala. Alegia, ezin zaie eman pisu turistikoei, da nik uste Bilbon esate baterako, arazo hori behar bada oraindik ez da oso larria Bilbo osoan, baino ja eremu batzuetan larriagoa bilakatzen ari da, nik uste eraman beharko genituzkela lehenbaileen zoru tertziariora esan bezala. Eta gero baude beste mekanismo batzuk, handitzeko parke publikoa lehentasunez erostea esate baterako. Babes publikoko etxe bizitza bat saltzen duzun bakoitzean, jaurlaritzari eskatu behar diozu baimena. Zeberak dauka eskubidea jartzeko eroslearen tokian. Nik uste urtean planifikatu beharko liatekela erosketa batzuk, behar bada guztiak ez, hoiek pasatu alizateko alokairu sozialera. Ekonomian, zer egiten gabiltz eta zer egin behar da?
Ekonomian beste dekalogo bat proposatzen dut, izar neurria da alokairuaren muga, alokairua kontrolatzeko sistemaren bat, aipatu ditugun herrialdetan badaude aspalditik, oaintxe bertan Gipuzkoakoa urrian martxan jarri da, komentatu dugun bezala, Bizkaikoa oraindik ez dago, Arabakoa ez dakigu noiz egongo den, baina hori beharrezkoa da nolabait merkatua osteko. Eta gero batez ere, esaten dudana da, badagola beste fenomeno bat, oso gutxitan aipatzen dena, baina da espekulazioa. Eta saiatu izan naiz, espekulazioa zer den ondo azaltzen, etxebizitzaren azken prezioan, badaude hor hainbat faktore, zoruaren prezioa, etxearen eraikuntza prezioa, promozio kostoak eta gero sustatzailearen onurak, eta hor bakoitzean har daitezke neurri ezberdinak, ezta? Espekulazioa azken finean etxebizitzaren alorrean da artifizialki igoaraztea etxebizitzaren prezioa. Zer egiten dute sustatzaileek lehenik eta behin akaparatu egiten dute lurzorua, eta hori garatu egiten dute nahi duten prezioan eta nahi dutenean, eta beraz hor lurzoru horiek pribatuek ez akaparatzeko uste dut badaudela mekanismo batzuk, administrazio publikoak lehentasunez ere eros zitzakeen zenbait terreno hirien ingurutan. Gero badago beste espekulazio bat, ja hirigintza planak aprobatuta daudenean, sustatzaileek haiei komeni zaien epeetara moldatzen dute urbanizatzea eta eraikitzea, Gasteizen esate baterako badaude zenbait sektore, 25 urtetan ez dituztenak urbanizatu eta eraiki. Zer egiten ari dira? Itxaroten, ea etxebizitzaren prezioa igotzen den, eta horre egin, ez da? Hori da espekulatzaren nire ustez, eta ez dute betetzen hirigintza planek zehazten dituzten epeak. Hori bete arazi beharko litzateke. Nik uste dut automatikoki egon zitezkela desklasifikazio batzuk, eta ez baduz urbanizatu ez daki zenbat urtetan, hori ja ez da egingo, ez da? Halako neurri, pixka bat makila deitu dezakegun neurri batzuk ere esar daitezke eta halako proposamenak ere ditut. Eta gero noski, badago espekulazio bat, amaieran, ja etxeak eginda daudenean, finantzieroa deitu dezakeguna, azken urtetan batez ere, putrefuntsen inguruan ikusi dugu, erosten dituzte eraikinak, igoarazten dituztez izugarri 130 gora alokairuen prezioak botatzen dute jendea, eta gero, halako prozesu batzuk ematen ari dira, hain zuzen ere, fiskalidade bat antolatuta daukagulako hori errazteko. Nik uste hori moztu behar dela. Hor, eskumen batzuk gureak dira, beste batzuk Madrilen edo inkluso Europan daude, baina nik uste horretaz hitz egin behar dela. Eta beraz, hor, nolabait esateko akaparamendua edo etxe gehiegi pilatzea fiskalki zigortu egin behar da. Eta amaitzen juteko, gizarte arloan zeintzuk dira neurriak? Horrez, saiatu egin naiz beste dekalogo bate proposatzen batez ere ziurtasuna emateko maizterrei. Nik uste maizter bat alokairuan bizi den familia batek behar duela ziurtasuna, jakitea egongo dela etxe bizitza horretan zenbait urte, edo bizitza osoan zergatik ez. Oain oso normalizatuta daukagu kontratuak izatea, alokairuko kontratuak 5 urtetara. Eta hori, esan dudan bezala lehen, 1985 baino lehenago hori esen gertatzen. Orduan, hori irauli egin barko luke. Eta gero egiten dut baita ere aldarrikapen bat presio sozialaren aldekoa. Eta kolektibidadean egiten den borrokaren aldekoa. Nik uste 2008ko Adreibaren burbuilaren estandarekin ikasi genuen, hipotekak kalteturikoen plataformek egindako lanari esker esate baterako, gure hipoteketan zeudela zenbait klausula abusibo, oaintxe bertan hipoteketan zeuden arazoiek pasatu egin dira alokairuaren merkatura, hor ere klausula abusiboak daude, esate baterako etxe jabe batzuek eskatzen diete maizterri ordaintzea OHZ edo IBI delako zerga, ordainarazten diete baitare inpagoen edo ez ordaintzen aurreko seguro bat, eta beraz hor behar dugu kolektiboki lan egin. Eta aipatzen ditu sindikatuak. Behar dira, ohiko sindikatuak ere konturatu behar dira, azken boladan lab sindikatuak esate baterako esan du, etxebizitza berarentzat ere ikusten duela gai estrategikoa dela, eta zergatik da hau? Ikusten dutelako, soldatak duintzearen aldeko borrokak, fruituak eman ditzakela, greben ondorioz, presio sozialen ondorioz, baina, gero lortzen duten diru hori langileentzat baldin badoa etxebizitza bat ordaintzera, ezerezean gelditzen dela lorpen hori. Eta zentzu horretan, ikusi behar dugu etxebizitza ere prekariedade faktore handi bat dela, eta horren aurrean ere kolektiboki borrokatu egin behar dugula. Osnarketa horregaz amaituko dugu, Unai Fernandez de Betoño, eskerrik asko, geurean egotearren eta hurrengo batera arte. Eskerrik asko zuei.